Epikondiloko muskulatura automasajeatzea. Aulki batean eseriko gara, ukondoa tolestuta eta mahaiaren gainean jarrita. Beste eskuarekin muskulusabela hartuko dugu hatz lodiarekin eta erakuslearekin pintza eginez, ukondoaren ondoan. Eta alde batetik bestera mugituko dugu. Hatz erakuslea eta hatz luzea ere jar ditzakegu punturik mingarrienean, eta presio txiki bat egin, besaurrarekiko mugimendu perpendikular bat eginez. Automasajea 5 minutuz egingo dugu. Ez ditzatela hatzek larroazalaren gainean irrist egin. Eskumuturra eta besaurrea mugitzea. Mugimendu aktibo, astiro eta zabalak egingo ditugu. Eskumuturra aurrerantz eta atzerantz eramanez. Eta birak eginez. Besaurrea eta eskua ere mahai baten gainean jar ditzakegu, eta biratu, ahurra lehenengoz sabaira, nerbio erradiala mugitzea. Nerbioa irristatzeen bidez mugiaraziko dugu, mutur batean tentsioa sartuz eta bestean askatuz. Zutik jarriko gara eta sorbalda ariketa osoan zehar beheratuta egongo dela ziurtatuko dugu. Ukondoa luzatuta, ukabila itxita eta sorbalda barnera biratuta, horrela erpurua atzera begira geratuko da. Besoarekin, mugimendu hori egiten dugun bitartean, lepoa alde bererantz makurtuko dugu. Hartara, eskuaren eremuan tentsioa handitzea lortuko dugu, zerbikal eremutik tentsioa askatzen dugun heinean. Mugimenduaren amaierara iritsitakoan, poliki-poliki itzuliko gara, ukondoa tolestuz eta eskua sorbaldara hurbilduz, eskuan tentsioa kentzeko. Eta lepoa kontrako aldera makurtuko dugu, oraingoan zerbikal eremutik tentsioa handitzeko. 6-8 errepikapeneko 3 serie egingo ditugu. Serien artean 2 minutuko atsedena hartuta.